Eugeni! Kaixo! Arratxaldeo, ze moduz, tio. Oindotazu! Plazer bat hemen zure albuan egotia. Joder, bai, egia esan bai. Plazer bat hemen eta gainera esan digazunez elkarrizketa hau izango zala familiko rollo bat, oso gertukoa. Nahizu gauza erakutsi. Oso prezi bat, bai. Nire bihotzarekin, orain arte, ibilbide osoan gauza pilo bat egin ditudanez eta hemengo elkarrizketan gauza pilo bat buruz hitz egingo dugunez, orain arte bihotzarekin egin dudan bi gauzari potentenak. Aliziaren musikala eta Olentzeroan konpeni musikala. Hola? A ver? Kaixo, Ian! Arratxaldeon, Eugeni. Niretzat, plazer dutxea ben zurekin notia, tio. Niretzat, zer moduz? Oso ondo, bueno, orain bertan bitu, egunduko euri jasa Donostian, beraz, guardazolakin etorri gara hona. Hauek, youtuberra bai daude, etxian youtuber zauriak. Lasai, berotasunien, bere sofan jarrita da bere gelan, baina gu hemen hotzarekin kanpuan, baina hemen zure etxian super gustora. Goxo gau. Goxo eta tranquil, bai. Oian, bergarakue. Bergaratarra, oida, bueno, cuidao, angiosarkua. Bergara bai, baina angiosara usokoa. Egontzea sekula angiosarren? Ba, gonbidatu ez da, tio. Non da? Angios, da, bergarako auzo bat, angiosar duena izena. Elgetarako bidea. Hori da, bergaratik elgetara bi bide daude. Bata da uberatik, hortik ez. Angiosartik jute baldin bazara, beste Alto Sornosparetik, hor dago auzo bat, zoragarria, horkoan naiz nire. Gonbidatu ez da, eta ikusiak ere bai. Nahi duena etor dadila. Egun berten, egin dugu bazkairitxo. Hombre, nahi nian. Bueno, nireako izan musika ikasketak egin zenituen Bilbon pianoko espezialitatea. Bai, bi espezialitate, piano eta perkusioa. Nolatan? Bueno, ni txikitatik gustatzen zen musika, ni naiz musikoa. Konposatzailea naiz, musikaria naiz, piano jolea naiz eta bateri jolea naiz. Hainbat taldetan aritu naiz, hainbat orkestatan aritu naiz, bi musika konposatu ditut, 3 disko kaleratu ditut, DVD baten musika egin dut, orduan konposatzailea naiz. Beraz, galdetzen didatenean, zer zera, ze karo, mila faranduletan ibiltzen ez, telebista irrati eta... Baina ni musikoa naiz. Niz musiko sentitzen naiz, bueno, musikari buruz badakit eta gustatzen zait. Pianoa jotzea da, nire erlajazio momenturik korrena. Zegoetik musika ikasketak bukatu zenituenak, ikusentzuneko komunikazioa egin zenuen. Bai, izan ere biak batera. Ikusentzuneko komunikazioa ikasten ari nintzela, musika ikasi nuen, biak batera egin nuen. Eta biak bukatu eta gero egin nuen publizitatea eta harreman publikoen karrera. Eta ezin bi karrera. Ez nezki jatzen. Bueno, lan egin ere bai, Ni ez naiz Pablo Casado eta hori bezala masterra oparitu diotenak edo Cifuentes bezala masterra lapurtu dituena. Nik hor pringatzen gilipollas bat moduan.
ikasten eta lanak egiten. Osea, hemen pringatu du, ni lokatzetik jaio naiz. Inkando kodo. Inkando kodo, bai, eta lokatzetik. Hemen bizitzen triunfatzeko lokatzetik hasi behar da. Lokatzetik ikasten ez dena, eta gauzak oparitu dituzten pringatu guztiak, azkenean kunetan bukatzen dute, bukatu behar duten tokian. Aituko gustatzen zen, nola esaten dezun eta zuge argumentuan. Bai, bueno, ez que ala sinisten dudalako. Gainera, zuge esan dezakeko, egonik iputxi, egonik bizikaitara. Egia esan bai, zer daukat bihotza ardi banatuta, begia esango izu zegatik. Nire bizitzan, gaur egun Donostian bizi naiz. Baina urte pilo bat eman ditut Bilbon bizitzen. Orduan, hainbat urtetan Bilbon bizi ostean, Bizkaiataz maitemindu egin naiz. Bilbo pilo bat gustatzen zait. Eta gainera, lan egin dut, nire familia guztia Donostiakoa da. Nire Osaba, Izeba, Lengusua, nire ama Donostikoa da. Eta Donostia hartasuna asko bizi izan dut nik, hau da, Tamborrada, Kaldereroak, Inuteak, Hemeko Karnabalak, Reala, eta estropadak eta bar. Baina, atletikentzat urte askotan lan egin dut ere bai. Eta orduan, bihotza erdi banatuta daukat. Gaztetan nintzen super realzale, eta super sutsua eta atletik zan gure arerio nagusia. Eta orain badago, errealitate hori nire bihotzean, baina 50-50. Erdi banatuta. Ze urte asko eman ditut Bizkaian eta Bizkaiari maitasun asko zor diot. Asko eman ditut Bizkaiak eta asko zor diot. Oian nahi bezala, zerretik egon behar du kompetitibitate hori egien. Hombre, ondo dago, Bazileoa ondo dago. Horren aldekoa naiz. Atletik eta Reala eta Eibar eta Alavesa eta txiste batzuk eman, eta bata Realeko banderarekin, eta beste Atletiko banderarekin, baina rollo txarrean sartu gabe. Rollo txarrean sartzen denak ez du merezi. Ez du merezi? Futbola entretenimendua. Hau da, antzerki bat. Izan ere, estadioak ze itxura du. Anfiteatro baten itxura. Garai bateko erromatar garaiko anfiteatro baten itxura, beraz, antzerkia da. Beraz, antzerkia den enean, entretenimendua da, eta entretenimendua den enean, ongi pasatzea da helburua. Futbolera doana, bronka montatzera, eta gaizki pasatzera ez du merezi. Hori ez da futbol zalea, eta ez da ezer. Ez da ezer. Ondo pasatzea da kontu, hau, gero, Bazileoa dago, eta derbian, nik zuri irabazi, zuk niri, eta txiste bat Bilbotarren kontra, eta txiste bat Realazalen kontra, hori polita da. Baina, jazta, baina gerran zatu, bale, joder. Esaten dezun, diskofestak. Zagutia, oianen diskofestak. Zer diren, oianen diskofestak? Ondo pasatzeko eremu bat. Diskofesta helburu nagusia da ondo pasatzea. Parranda egitea, rollo honean egotea, katxondeoan egotea, ni beti nago katxondeoan, ni naiz beti katxondeoko tipo bat. Bizitzan gauza txarra daude, baina saiatzen ez gauza txar horiek beti umore honean bueltak ematen. Porque gauza txarre daude eta gauza txarrean murgiltzen bagara haiene rollo horretan, pues azkenean amargatu egiten gara. Eta horrez goazin gara. Orduan, eman behar zaio buelta gauza txarrei umore honez. Orduan, diskofesta da ondo pasatzeko eremu bat. Eta da gauza superpolita, ze jende pilo batek bere rolloa ditu, arazoak, parejarekin, aitarekin, amarekin, lanean, jefearekin rollo txarra, beti da rolloak. Edo ikasketetan, edo penkatu duela ez dakiz azterketak, baina diskofestara datorren 2 edo 3 ordu horiek, hor dagoen jendeak ondo pasatzen du. Eta da, gozada bat ikustea, nola hor dagoen jendea 2 edo 3 ordu horietan, dagoen ondo, sin más. Dantzan egiten, parranda egiten eta ongi pasatzen. Eta ni horren parte izatea, jende guzti horren zoriontasunaren parte izatea gozagarria da. Eta asko disfrutatzen dudan lan bada. Eta ni gaina beste izan dut. Egon zara nire diskofestan, no? Hombre! Eugeni dantzan ikusi dut nik. Aurkia eta guzti hor bueltaka dantzan, hombre, no? Claro, porque gero, ez dago mugarik, Eugeni. Aurki ondoa, ezin da dantza egin, no? Hau ez duzu ikusi dantzan, joder, no? Hau da parratero bat, hombre. Hombre, claro. Eta gainera, mugak guk jartzen ditu. Bueno, hori argi dakat. Ez dago mugarik. Ez dago mugak. Mugak norbera jartzen dizkio. Batzutan badaude zailtasunak, argitako. Nik, igual, zu baino azkarrago ibili naiteke, bale? Baina horrek ez du esan ez ditzarenik ibili. Orduan, muga erik ez dago. Eugeni ezin da ibili? Bai,
Polikiago, igual bai. Hola. Ni, adibidez, matematikan naiz supertxarra. Beti. Baina matematik ezaten badu. Oian, zu ezin zara ibili, ezin duzu matematikoa izan eteke. Polikiago, baina eukidetzak. Edo nik ekuazio bat egin dezaket, baiz, igual zu baino polikiago, baina iritsiko naiz. Orduan ez da kontua al edo ez al, baizik eta bakoitzak bere ritmoa, eta ez da. Nire Itxo? zagoetan nahi, matematikak asko gustatzen zait, baina beti ditut zailtasunak gainditzeko. Beto, ni matematiketan beti izan ez supertxarra. Ni izan ez ona, letras alderditik, hau da, lengua, euskara, gizarte, historia ni hor, beti behatzi hamar, beti nota superonako, matematika eta kimika eta hala, bosei, hortxe, hor raspatzen. Baina gero bakoitzak erabakitzen du zein den bere bidea. Osa, mundu guztiak ez du balio dena egiteko, argi dago. Ordan nik adibidez, zientziak oso, kaskarra nintzen, justu, ozta gainditzen nioen, ordan argi neukan ni ezin nintzela zientzilari izan. Humanistiko bidetik joan nintzen, horregatik hasi dut publizitatea, harreman publikoak, musika, harmonia, ikusentzunezko komunikazioa eta hortara dedikatzen ez. Nik ikasi nire psikologia. Psikologia ikasi duzu? Ostras, cuidado, orain, Eugenia dira ni hausnatzen. Ez. Ikasi nahi dut. Ikasi nahi duzu. Bale. Eta hau erabiltzen dut elkarrizketak uste dut ez kazetarita ikuspuntu batetik, baizik eta psikologia puntu batetik. Horrek akojonatu egiten nago, cuidado. Porque, claro, kasetarien aurrean egotea dituta nago, baina psikologoen aurrean egotea nago dituta. Berdina da, bakarrik nunego psikologia, gidoia kenduta. Hori da. Ez da. Hortik abiatuko gara. Gaurko elkarrizketa da, Eugeniren terapia psikologiko. Oian nik egin dut. Terapia psikologikoa, venga. Terapia. Venga, va. Ostras. Bi irratiko esataria. Bai. Izan zara. Bai, egon naiz Arrasate irratian, Goiena telekomunikazio sailaren barnean dagoen irratia, eta Gaztea irratiko esatari. Nire azapenak izan ziren Goiena telebistan, oraindik ikasten nenbilela, beti esaten dut, eta Goienara noan bakoitzen beti esaten dut nire etxea Goiena dela, ze Goienak badu gauza superona. Goienak, eta gaur egun uste dut jarraitzen dutela egiten. Goienak egiten duena da, bekadunak hartu, oso gazte diren jendea hartu, batzutan oso diru gutxi ordainduta, ze oso baliabide urriko telebista edo kate bat da, baina, ni ikasle nintzenean, eukinuen almena, kamera bat eskuen eukitzeko, plato profesional batean egoteko, gidoi profesional bat egiteko, eta orduan, gero, karrera amaitzen duzunean, ez duzu bakarrik karrerako jakituria, baizik eta esperientzia. Eta orduan, casting bat egiten duzunean, nire kasuan EITB-erako, edo dozein produktora, edo dozein katerako, ostras, Goienak ematen dizun aukera da ikaragarria. Orduan, hemendik txalotu nahi dut Goienaren lana. Segundoko da. Eta nire kasuan, Goienak ateak zabaldu zizkidan, gero mundu profesionalean, gaur egun, EITB-en lan egiteko. Eta gainera, beti esaten da, telebista txikietan asko ikasten da. Ikaragarri. Ezin duzu imaginatu. Denetatik egiten duzu. Ez que hor pringatu dugu, zabi da. Goiena telebistan, tio. Goizeko 8:00 esnatu, eta jun, Aramaixora, perretxiko erakusketa grabatzera, eta gero, grabatzera, kirola, esaten baterako, uda, aretxaletako taldea, eta eskoiatzaren arteko elnorgeiagoka bat, gaur egun uste dut dagoela belar artifiziala. Bere garaian zegoen grabila, zara lokatza, baina lokatza, tio. Eta orduan, nire 18 urterekin kamera eskueran duta, mikrofonoa, belaunetaraino lokaztuta, gaurko bezalako gueldik askar batekin, antxe, aretxabalera eta eskoiatzaren arteko partidua grabatzen. Atzaldeko postetan igande batean, lo egin gabe, bazkaldu gabe, osea, pringatzen duzu, baina hori ikasten duzu. Helen esan dudana, ni lokatzetik nator. Eta azkenean, bizitza honetan triunfatzen duenak edo zerbait lortzen duena, lokatza zapaldu behar du. Lokatza zapaltzen ez duenak ez dakit zer den. Eta hori gertatzen da kirolarekin, gertatzen da artearekin, zientzilariekin edo psikologiarekin. Hau da,
Liburu bat idazten duen goi-mailako psikologo super jakitun batek lehenengo lokatza zapaldu behar. Eta ez baldin badakizu zer den lokatza zapaltzea, sekula ez duzu ezer lortuko. Eta hau da, goiena telebistarekin lokatza asko zapaltzen da. Baina trukean asko ikasten da. Eta niretzat izan zen, benetan, bedinkapein bat, egotea goiena telebistan. Zenbait denbora eman zenuen. Han egon nintzen, 30 urte. Eta gero tarteka, egin izan ditut kolaborazioak eta lanak, gaur egun, izan ere oraindik, gaur egun puntua, goiena telebistak dauka telebista, irratia eta aldizkari bat, goiena komunikazio, eta gero, publizitate agentzi bat ere bai. Eta orduan ere dute aldizkari bat ez bi, bata da goienkaria eta bestea puntua. Puntua aldizkari horretan, gaur egun oraindik nik artikulotxo bat idazten dut kolaboratzaile moduan. Hor ez dut dirurik eskuratzen, baina kolaboratzaile moduan aritzen naiz, iruditzen zaidalako, beti zordio dela, goien ari zerbait, eta orduan horren trukean, nire aletxoa jartzen dut. Zure aletxoa jakin dezaten hauek zaudela. Hori da, eta bizirik nagoela. Galdetzen bateo, nun kristo da bilo, hemena. Etero gaixatu dukin aurreteko musikara joango gara. Venga, musika, bai. Bateri jolea ezaga eta inbartaldetak esate baterako aukeratu talde bat. Hombre, talde bat aukeratu beharko banu, aukeratuko nuke Belze Blues. Ze Belze Blues da nire musiko moduan eta baterizale bezala, gehien gozatu dudan taldea. Aurrekoek ere balio izan dute, Doppler, Belze Bluesen aurretik, heavy musika jotzen genuen, Aitzol Mujika, kantautorearekin ere aritu naiz, eta horiek oso baliagarriak izan dira, goiena telebistarekin gertatu den bezala, hor hasi nintzelako pixkat soltatzen bateri bezala. Baina Belze Bluesekin lortu dut, amets guztiak betetzea. Zer begira, 10 urte eman ditugu Belze Blues taldean, 2 disko grabatu ditugu eta DVD bat, eta lortu dugun lorkuntzarik handiena izan da, Donostiako jasaldian jotzea, amets bat, etozen musikarirentzat olako jaialdi potente batean jotzea, blues jaialdirik potenteenetan Euskal Herrian Getxo eta Hondarribia batez ere, eta gero Espainiko txapelketa batean parte hartu genuen, Urea irabazi eta estatu batuetara joan ginen jotzera, Memphisera, Mississippira. Eta Mississippin, Memphis hirian, bertan sortu zen bluesa. Oda, juntzen ginen blues musika jaio zen tokian. Izan ere, Memphis hirikoa zen Elvis Presley. Gero bluesa, beltzek jotzen zuten bluesa, jende txuria hasi zen jotzen Elvis Presleyren bitartez. Eta orduan, bertara jungien jotzera munduko txapelketan lortu genuen final laurdenetara eristea. Eta niretzat izan da, bizitzan izan dudan esperientzirik politena. Eta 2 disko grabatzea, eta gero Ibon eta Sierrekin, eta Gile, gero beranduago etorri izan, hainbat bizipen izan ditugu, eta hori guztia gainera laburpintzen da Road to Memphis izeneko DVD-an, dokumental bat grabatu genuen, eta hor ikusten da pixkat Belze Bluesen ibilbidea, orduan Belze Blues da niretzat musiko moduan gorena jo dudan tokia. Ipatuta nao. Eta ni, porque bertan asko gozatu duen. Beira, gero baina oso kurioso bat eta oso politak gertatu zen. Ni hasi nintzen gero diskofestak egiten eta asteburutan ja okupatuta nengoen, bai irratiaren bitartez, telebistan, irratian eta horren esan nire taldekide bira barkatu, baina eski ezin dut taldean jarraitu, ze tamalez, Belze Bluesek ez digu dirurik ematen. Eiki ditugu 2 diru kontzertu potente dirua kobratu duguna, baina gainontzekoak joan izan gara gaztetxetara, herriko txosnetara, tabernetara, eta hor, pagatzei zute kilometrajea, afaria, pare bat birra, eta etxera. Hortik ezin da bizi edo oso saia da bizitzea. Orduan esan nien, barkatuko diazue, baina ezin dut hemen jarraitu. Eta orduan, azaldu zen Gile, dala Madrilgo tipo bat, bitu ze polita, Madrilgo tipo bat, Bergaran aterrizatu zuena, Donostiako musikene kontserbatorioan azterketa bat zuelako, bateria azterketa bat zuelako, Bergarako neska batetaz maite mindu zen, Bergaran bizitzen hasi zen, eta bateria oso ona zenez, berak eskatu zigun. Aizue, nik behar dut bateri bat ensaiatzeko, ez dut hemen tokirik zen Madrilekoa naiz, ezin dut kotxean bateria ekarri, eta ez daukat lokalik, ez daukat tokirik bateria jotzeko. Utziko zenidate bateria ensaiatzeko, azterketa dudalako, eta nik esan nire bateria utziko izut, kondizio batekin. Ensaiatu nahi duzun guztia, hartu giltza, lokaleko giltza, hartu nire baketak, hartu nire bateria, baina horren trukean, Belze Bluesekin beraiek bateria bat behar dutenean, eta nik ezin dudanean jo, beraiekin jo. Hori da tratua. Zer iruditzen, tipok esan zuen, tratua, egin da. Esku eman ginen elkarri,
Eta gaur egun, Gile da, taldeko kide bat. Eta de hecho, claro, bakizu gertatzen den, gaur egun, bi bateri gaudenez, claro, ezin ditugu bi bateria jo batera. Orduan nik, egiten dudana da, teklatu jo. Oain jotzeu, organoa, pianoa. Pianista naizenez ere bai, nik jotzeu organoa, Gile jotzen du bateria, eta orain 3 izatetik gara 4 taldekide. Hori bai, aberazgarria. Absolutamente, aberazgarria, ikaragarri, eta bueno, Gile bezalako musikazo bat eukitzea taldean guretzat da, egundoko lujoa. Gu, aztu benulan, ez zuk utzia bamataz bala, baina bebaiziko batu ditugu zure disko festako irusi batzuk. Eske disko festa da nire lanbide, momentu enten nire lanbidean dagoen gauzarik importanteena. Ikusi nahi. Venga, ikusiko ditugu. Ikusi nahi. Bat, gara zeru ertzari begira. Bi, gorputz bihotz bakarrean. Hiru iztaruxo guiagotan. Zerua. Bueno, orain ikusi ditugu hainbat skate zure disko festarenak komentatu dugu oso biro ona zagutzen da, nik bizi izan dut, ere bai kontatu dugu. Nik dantzara izan dizut. Eta dantzagaztuko lazua. Hombre, bitu, nire webunean eta kontratatzen nautenean badut eslogan bat. Jendeak ez baldin badu dantzarik egiten, dirua itzultzen dizut. Edozein udal, edozein produktorak, edozein promotorak kontratatzen manau, nik beti esaten dut. Tarifa pasatzen ditugu, eta esaten dut, jendeak ez baldin badu dantzatzen, dirua itzultzen dizut. Eta zerbait gertatuko zitzaizu kontratazioekin anekdota bat. Ostra, peina anekdota bat, bai, bitu. Andoainen, kontatuko izut. Duela, igual, 5-6 urte bai, kontratatzen nautenean, nik aldi berean kontratatzen dut beste enpresa bat, audio eta iluminazio enpresa bat. Hau da, kamioi erraldoi bat eramaten da, 10.000 batio soinu daude, 30.000 batio argi, kea, laserrak, piroteknia, sua, osea, beste 6 pertsona teknikariak ibiltzen dira lanean. Ni normalean juten naiz, saio hasi eta ordu bete lehenago nire kontuak montatzera, ez? Demagun gaueko 11etan edo gaueko 12etan hasten dela, ni ordu bete lehenago noa. Baina nire taldekideak 5 edo ordu lehenago joten dira, egundoko montajea dagoelako. Tela jarri behar dira, dekoratua, gaztearen banderolak, bueno. Handia. Bai, handia. Eta behin Andoainen zan, eta fungian Andoainen eta iritsi ziren nire lankideak, eta plazara iritsi zirenean, hasi zirenan montatzen, eta zeuden burdina jartzen eta rolloa jartzen, eta txaldeko 7etan iristen da furgoneta bat, mariachiz beteta, 11 mariachi, 11 mexicano. ¿Qué pasa, güey? Zaten zuten, ¿aquí tocamos nosotros, güey? Eta, ¿cómo que? No, si tenemos nosotros la hora, gaueko 12etan. No, güey, tenemos nosotros aquí concierto. Que no, que aquí está disco festa. Atera programa, begiratu, zinegotziari deitu, hemen zerbait arraro gertatu da, ze bi talde gaude hemen,
eszenatoki berean. Eta zinegotziak, me cago en Dio, eske zuek etzan eterriko plazan, zuek txosnan daukazue disko festa, txosnan montatu behar duzue, me cago en Dio. Hartu berriro katxarra guztiak, desmontatu atoda, hostia, eta txosnetara mariatxiek zutelako plaza. Eta gu uste genuen gu ginela plazan, eta ez guk txosnetan ginen, eta mariatxiak aldiz plazan, eta da, bueno, azkenean konpondu zen, pixka beranduxeago hasi ginen kontzertua, ez zigun denborarik izan, dana aldatzeko, bueno, holako gauzak batzutan gertatzen da. Oia, eta nire hau komentatuko dezatena oso polita iruditu zai. A ver si lo explico bien. A ver. Eta bestela Bota. lagundua. Oia, zure proiektuak idatzi zenut, aurkeztu zenut, eta zer gazten sexu artean edo. Zer gauza esan duzu, gazte? Gazten sexuen artean edo. Bai, bueno, hori izan zen, baina hori izan zen gehien bat elkarrizketa bat egin zidaten. Eta nik aurkeztu nuen nire ikuspuntua gazte eta sexualitatearen inguruan. Egin zidaten elkarrizketa eta esan zidaten gazteekin lan egiten duzune, nik hainbat kanpaina egin ditut feminismoaren alde, berdintasunaren alde, machismo indarkeriaren kontra, beti emakumeen kontra egiten den indarkeri guztiak argudiatzen dut. Lehen esan dut, futbolera juten direnak bronka bila ez dutelako ezertarako balio eta niretzat ez direla ezer. Bueno, machismoa praktikatzen dutenak eta emakumeren kontra juten direnak niretzat oraindik gehiago esan dut, niretzat ez dira ez da gizakiak ditu. Normalean, esaten dutenean, oian, zu arrazista zera? Bai, arrazista naiz. Nik uste dut, gure arrazatik bera daudela machista direnak. Ez direla gure arrazakoak. Oso arrazista naiz gainera, baina super arrazista. Machista direnak ez dira gure arrazakoak. Gu baino azpitik daudenak dira. Ez dira gizakiak. Orduan, horren inguruan, egin nuen elkarrizketa bat, eta galdetu zidaten gazteen sexualitatearen inguruan. Orduan, hainbat galdera zeuden eta hainbat historia zeuden, eta horko konklusioa da. Bakoitzak egin dezala, potrotatik eta obariotatik gertatzen zaiona, baldin eta albokoa izorratzen ez badu. Albokoa molestatzen ez duzun bitartean, eta albokoaren baieztapena eskuratzen duzun bitartean, egin zazu potrotatik eta obariotatik gertatzen zaizunan, ez galdetu nola, zeinekin, zenbat, norekin, berdin zait. Baldintza bakarra dago, besteak baietz esatea. Honek baietz esaten badu, nik honekin egin dezaket nahi dudan guztia. Eta berak nirekin. Eta nahi dudan guztiekin. Baldintza bakarra baietz esatea, ez esaten badu, pues acabo, ya está. Así de claro. Zure argumentua, baina pila guztatu. Beti defendatzen dut hori, eta irratian asko esan dut, bai. Nire leitmotiv edo eslogana da, bakoitzak egin dezala nahi duena, baina albokoa izorratu gabe. Eta horrek balio du sexualitaterako, politikarako, ideologiarako, edo zer gauza. Ez ni hemengoa naiz, ni hangoa, ni eskumakoa, ni eskerrekoa, ni goikoa, ni bekoa, ni... Berdin da, bakoitzak egin dezala, baina bizilaguna izorratu gabe. Jazta. Ibak, osea horiak, egoera horretan eguna laltu dutazu, zegoetek ikusiko bazenu gaur egun nola dago egoera. Bai, pertsona asko daude, hori ez duten ulertzen, eta horregatik esan dut arrazista naizela. Era bat arrazista, ze hori ulertzen ez duten guztiek, nik uste dut gure azpitik daudela. Horra esaten dagoetan, zuk uste duzu supremazia dagoela? Bai, noski baietz. Hau pentsatzen dugunu gaude gainetik, eta horren kontra daudena daude azpitik. Zurekin dago. Superklara daukada, gainera. Vamos. Argi eta garbi gainera. Homofoboak direnak, xenofoboak direnak, machista direnak, super azpitik daude. Beste arraza bada, gu baino askoz inferioragoa direnak. Zuten egun batek kafe bat. Jodera, eso guztia. Ez naiz kafezalea, baina gara ordo parean bai. Hola. Kafeatzei gustatzen, baina mosto bat, edo ardo goxo bat. Pintxopote, venga. Pintxopote. Hemen, zure gauzoan ostegunetan da. Bai, ez? Venga. Ostegunen batean etorriko naiz. Eta edukiko dugu gube zola saldi. Nadezun guztia, bieni zuekin. Humanitatea. Baina gero sola saldi bat, kamera gabe.
Oida, bai. Gure rolloan. Claro, es que hor, dodenak ikusten dena nahi dute jakin. YouTubeen sartzen dira dena nahi dute jakin. Baina ezin da jakin, no te jode. Claro. Bueno, telebista. Aiama, kantuan, eta beste, bueno, nolasten etebega. Mira, nire hastapenak izan ziren, esan dudan bezala, Goiena Telebistan, eta horrek albidatu zidan, ikusentzunezko komunikazio egiten agintzenean, bekadun bezala, ETBek froga bat egiten zuen ikusentzunezko komunikazio ikasten ari ginen guztien artean. Garai hartan, unibertsitate publikoan 70 pertsona ginen, eta 6 pertsona hartzen zuten 70 horietatik. Casting bat, erraldoi bat egiten. Eta nik casting hori ginuen, eta casting horretan akordatzen naiz, garai hartan Jaime Otamendi izan EITB-ko informatiboen zuzendaria, eta berak esan zidan, casting erdian, ez nuen bukatu castinga. Hainbat froga zeuden eta erdian zen da, geldi. Eta niz, akojonatuta, geldi zen egiala kagau, ez? Eta esan zidan, zu aurretik telebista manejatzen duzu. Hau ez da lehen aldia jarri zelaina kamera baten aurrean. Eta zen, 3 urte noa Goiena Telebistan lanean. Bale, kitxo. Eta bialdu zian casting horretatik. Eta hurrengo gunean deitu zian ezaten, hartu zaitugu. Horregatik diot, Goiena Telebistari asko zor dio dala, ze Goiena Telebistan ikasi nuen guztia eta bertan praktikatu nuen guztiak, balio izan zidan casting hori gainditzeko eta ETBen lan egiteko. Ni hasi nintzen lan egiten teleberri kiroletan. Teleberri informatiboetan, eta kirolez kirol saioan, kirol kazetaria nintzen, kirol reporteroa nintzen, egiten dituen reportareak, egiten dituen bideoak, egiten nuen elkarrizketak, kirolarekin zerikusia zutenak. Gero aldaketak egon ziran, eta bueno, garai hartan gainera ere Reala bigarren mailara jaitsi izan, bigarren mailara jaitsi eta Realak ere kirolari batzuk soberan zeuden, zezken batean ez da jarraipen berdin egiten, lehendabiziko mailan edo bigarren mailan, eta horren garai hartan bertako jefeak esan zian lasai, ze zurekin oso posi gaude, eta saiatuko naiz EITB barruan, beste nun baiten kokatzen. Eta berak bazekien ni musikaria nintzela, bazekien ni piano jotzen nuela, bateria jotzen nuela, eta hainbat garai hartan gainera antzerki egiten nuen, klaun ikastaroak egiten nituen, bagenuen umeentzako antzerki bat top manta zuen izena umeekin lan egiten genuena, beraz bazekien nik eszenatokiak zapaltzen banekiela. Eta zantzian, oian, badago bakante bat edo hueko bat, tarte bat, gaztean, mutil baten bila dabiltza ere, eta hain beste casting bat egintzen bertan, dozena bat edo pertsona ginen, eskamutilak, eta gainditu nuen casting ura ere, eta gaztean sartu nintzen. Eta telebistan ere, bueno, eskarmentua nuenez, gaztean sartu eta gero, eukin nuen aukera Gaztea Klip aurkezteko, Gaztea Klip da bideoklipen programa bat, ETB baten eta ETB 3 ematen zutena. Kantu bigira lehiaketan deitu ziaten epaimai izateko, eta horren bertan egon nintzen epaimai moduan, eta horren ostean egin nuen Kerman Mintzalagun bila. Kerman Mintzalagun bila zen Euskara ikasteko erabiltzen zen programa bat humorearekin zerikusia, zenik lehen esan dudan bezala, dena egin dut humorearen bitartez, ni naiz beti roi honean eta katxondean dorien norbait. Orduan, Euskaldun Berria askok egundoko presioa dute, hizkuntza bat ikasteko. Eta lotxa. Lotxa, estigma soziala, Euskarak ere badu bere zailtasuna, gramatikoki ez delako erresa, behar bada espainoletik datozen logikak zapusten direlako hizkuntza alderantziz dioalako ez, gramatikoki alderantziz doa. Orduan, hoiei guztiei laguntzeko esan genuen, nola helarazi, Euskaldun Berri hoiei, Euskarak ere baduela divertidotik zerbait bestela, Euskaldun Berri hoientzat Euskara da sufrimentua, Euskara da ikastea, Euskara da euskaltegian sufritzea, eta horren guk egin genuen, humorearen bitartez, programa bat Euskara erakustea Euskaldun Berriei. Hainbeste arrakasta izan zuen, programak jarraitu zuela, eta orduan, karo, evoluzionatzen joan zen programako edukia ere bai, eta iatzen izan bakarrik Euskaldun Berrientzat zuzendua. Euskaldun zaharrontzat ere, seguk Euskaldun zaharra garenok ere askotan hankasartzak egiten ditugu. Erdarakadak erabiltzen ditugu, gramatikoki gauzatzuk ez ditugu, eta behiago, ez dugu batzutan gauza zuzenik erabiltzen, edo aditzak ez ditugu ondo kokatzen, eta hoientzat zuzenduta, saioak egundoko arrakasta izan zuen. Eta izan da, historian egon den saio bakarra EITB-en 3 kateetan batera eman dena. ETB 1, ETB 2 eta ETB 3. ETB 2 egin zen lehendabiziko Euskara hutsezko saio bakarra izan zen. Eta horren ostean egin nuen jauzi,
arratsaldero saiora. Arratsaldero saioa izan zen ETV baten, eta hor beste errekor bat utzi genuen. ETV barruan, zuzenean, riguroso directo, egon den saiorik luzeena izan da. Egunero astelehenetik ostiralera 5 ordu saio bat zuzenean. Bukatzen zen, azten zen, arratsaldeko 3etan, gaur egun bukatzen zenean, gaur egun, kirolak eta eguraldia amaitu, eta arratsaldero azten zen. Eta bukatzen zen, arratsaldeko 8etan, alegia, gaur egunen 2. edizio arte. Ordan, 5 ordu zuzenean egunero, astelehenetik ostiralera, EITBek orain arte izan duen zuzeneko programarik luzena aurkeztu dut nik. Eta bertan, ematen zan magazin bat, eta ematen genituen notiziak, hitz egiten genuen garai hartan zegoen Irakeko gerra, Libiako gerra, Prestigeko hondamendia, gauza sozialak, transexualak etortzen ziren hitz egitera gauza sozialen inguruan, desauzioak, hau da, etxe usteak, okupazioari buruz hitz egiten zen, marihuanari buruz hitz egiten zen, polemika sortzen zituzten kontuak, ez? Gero genituen ere, hainbat sekzio lorazain bat etortzen zen, animaliak nola zaindu, eta hor tokatu zitzaidan, nire bizitza profesionalean eukitudan momenturik, presiorik handiena izan zela, etaren ekintza armatuaren amaiera. 2011an izan zen, urrian, eta guk, Estitxu Fernandezek eta biok, eman genuen horren berri, bai, Estitxu Fernandez eta biok. Zeba maitenik, bueno, Eske maitakorra da Estitxu. Egiot ezagutzen pertsona bie, baina etxekitak zeba maitenionik Estitxuri. Argi daukat, deitzen badin badiozu eta gonbidatzen duzuena etortzeko, baietz esango dizuela. Eken nahiko nuke. Bai. Oso maitagarri. Musu bat, ez ditxurentzat. Asko ikasi nuen berarekin eta esan dakoa, nire presio edo profesionalki momenturi potentena izan zen, esatea eta gaina zoriontsuena. Potentea eta zoriontsua esatea. Azkenik, etak bukatu du bere basakeria eta 2011an ekintza armatuari utzi zion, bazen garaia. Alaitzen dago esan duzu boso orduko programa izan zela, eta beti izaten jako medikez komunea juteko. Bitu, behin gertatu duzan. Ze ETV baten gertatzen dena da, ETV batek orokorren ez du audientzia handirik. Orduan publizitate karga gutxiagoa da, adibidez ETV bik publizitate karga handiagoa du, audientzia altuagoa duelako, askoz ere altuagoa. ETV biko audientzia izango da 2% batez beste, eta ETV bik duen audientzia aldiz 10% eta inkluso 15 ere bitxi da. Orduan, publizitate tarteak oso motzak izaten ziren, 3-4 minutukoak. ETV bin adibidez bat dira 7 eta inkluso 8 eta inkluso 10 minutuko publizitate tarteak. Orduan, komunera juteko 10 minutuan, ematen zuten bora junt, eta lasai etortzeko. Hagen behin, ez ditxu juntzan komunera, eta esan zuen artezleak, 10 segundu sartzeko, ostras, dano bere tokia, mikrofona jarri, makillatu, eta gizer, 10, 5, eta ni bakarrik, bakarratxe alde hon, eta ez ditxu bat baden, tiki fungo jarri zan, hombre, eta bitartean, sinozukeri gertatzen zaila bezala, izerditan tamendik, baina, eske normala da, 5 ordu, egotean, da komunera joan behar izatea, publi! Bai, a toda hostia, publi! Meri kauen dio! Kumeratik gehan eta egin behar zan pixa, a inyekzion, raz! Eta a toda hostia bueltagu berriz ere platora, 3 minutu benituen. Eta komuna gainean zegoen pixkat urrun, platoa dago bertan, eta komuna jara juteko, ez hau zan K2000ko estudioetan, K2000 estudioak gaude Galdakaon dago estudio erraldoi bat, eta bertan grabatzen dira hainbat saio, eta bertan zegoen plato handi bat, baina platoan bertan ez dago komuna platotik irteten zara, eskigera batzuk igo, eta komunea jun arte, eta kasu bitezkea bat, orduan jun datorri bitartean, 3 minutu bat ikuaz. Jun batzen gian bidetik ja, gerrikoak entzen. Etxean bezala. Hala zan. Ogai, iraikian zaude, Bai. eta zemuz gaztea. Oso ondo, zebitu gaztea da nire bigarren etxea. Lehen esan dut Goiena Telebista dela nire etxea, bertan hasi nintzelako, baina gaztea da nire bigarren etxea. Ze gaztean 12 urte noa, lan egiten, eta asko ikasi dut,
eta irratiaz asko gozatu dut. Zer niri beti gozatu izan zait gehiago telebista, ze telebistak badu zerbait irratiak ez duena, dela irudia. Telebistan irudiarekin jokatzen duzut, beraz asko ere ikusgarriagoa da, ez? Euskaraz gainera oso polita ditz hori, ze ikusgarria ikusten delako, ez? Espektakularra. Baina, irratiak badu faktore bat, irrati asko ere romantikoagoa da. Ze normalean telebista kolektiboka ikus daiteken medio bat da, familia osoarekin, aita, ama, zure bikotearekin, zure anaiekin, ikus daiteken notarrena batean, baina dokorrean irratia ez da kolektiboki entzuten. Garai batean bai, espaldi, telebistariki existitzen etzenean 50 edo 60ko hamarkadan jendea biltzen zan inguratuz familia guztia irratiaren inguruan. Gaur egun hori ez da gertatzen. Gaur egun irratia bakarka entzuten da, edo kotxean, edo ikasten zaudenean, gimnasioan zaudenean, hainbat tokitan. Eta horren oso romantikoa da, ze hitz egiten dugunean, ez digu kolektibo bati hitz egiten, ez eta gu jakin 1.000 entzule ditugula momentuetan. Baiz eta norbanako bakoitzari. Orduan, niretzat da superpolita pentsatzea, horratzean dagoena, nik imaginatzen dut, tipoa dagoela lanean, amargatuta, edo superposik irten delako gimnasiotik, edo ikasten zaudela, edo zu etxean lasak, edo dutxatzen ari zarela. Eta orduan da, rollo romantiko bat. Naiz eta gaur egun, bilakatu den irratiare telebistan. Ze gaur egun, guk batez ere gaztearen bitartez oso jende gaztearekin lan egiten dugunez, sare sozialak ezinbestekoak ditugu. Eta horren, sare sozialak behar ditugu, nahita nahiez irratiaren bitartez lan egiteko. Eta horren, sare sozialen bitartez bideoak egiten ditugu, irratia zuzenean emitetzen dugu Instagram direct bitartez askotan, beraz streaming bitartez ere, orduan, irratia gaur egun telebistan bilakatu da. Gaztea ikus daiteke. Nola? Sare sozialen bitartez. Instagram, Twitter, Facebook, sare sozial guztietan daude argazkiak, daude bideoak, eta zuzenean ere inkluso, ez beti, ez denbora guztian, baina bai, tarteka, egin izan ditugu proiektzioak. Beraz gaur egun, bueno, ja, lehen adibidez irrati zen gauza bat, telebista zen gauza bat, eta internet zen beste bat, gaur egun, hirurak bildu dira, eta internet, irrati eta telebista, ia gauza bera dira. Eta sare sozialen gabe, borruki, akabo dela. Bai, gaur egun gainera badago maxima bat eta publizitate munduan argi dago, eta bueno, edozein denda, edozein negozio, edozein artista, edozein musikari, sare sozialetan ez baldin bat zaude, ez zara existitzen. Orduan, gaur egun, sare sozialak ezinbestekoak bilakatu dira. Zure, zu zeu ere, hemen YouTubeen baldin gaude, eta YouTubeen dauden bideoak indarra emateko, sare sozialetan ere iragarri baduzu, begira, elkarrizketa daukat, edo zure kanala daukazu, eta zure bideoak dituzu. Eta orduan, horregatik diot gaur egun dena uztartu dela batean, eta gaur egun ez dago irratia, eta gero telebista, eta gero internet. Gaur egun dago hau, eta hau da dena. Hau da mundua, mundua hemen dago. 200 euro balio duten Huawei batian. Bueno, oia, mina Zuei, zuri. Ez ere hemen, Eugeni, izan da niretzat plazer hutsa, hemen egotia. Ezagutzen nuen zure kanala, ikusi dut hainbat elkarrizketa, eta berak esan zian, oian, izango da oso familia arteko rolloa, eta egin da horrela, hitza ematen dugu, beitu gainera, mundu guztian horrean, eman eskua. Hitza ematen dugu, pintxopote batean, hartuko dugula, ardo pare bat elkarrekin, edo mosto bat ezuna. Ados? Mundu guztian aurrian, honi ezintza jo zer esan, Euskaldun hitza eman dizut, Ados? Venga, kitxo egin da. Bidaleko diogo, musu ongi bat, guga ikusi Denei, musu erraldu. Eta inskribatu, eman suskribir Eugeniren kanalari, eman suskribir, klik, hemen goian, klik. Agur! Agur.